Ekintza aurreta lehen eskuntza herri eskola, eta ez dira Agape Landa eta Jaione Garai. Elean iztasun erantz, eta izan burua, praktikoan. Jaione etorri garrian etorri naz, nire da mutu, baina hona. Zuendako balea batxada da, gu enfantadas, da oso gustora. Eta ezkela, sentitzen dugu. Orduan, Luzateiza eskoriatzen da. Eskoriatzen da, Gipuzkoako, Gipuzkoa bukaeran dagoen herri txiki bat, lagunia biztan legitxu, eta Luzateiza da bertako eskola publikoa. Aurreta lehen eskuntza maileak ditu, eta eskoriatza, ba, bueno, ez dagoen lehen dako ezagutzen, zentzatzen dozu askotan dala herri oso euskalduna. Baina ez da hori duan. Irurogeita amarra markadetan egondako beste estatuko beste fakturatzuetatik, etorretako jentia da gata, ba, gure ikasleen ama hizkuntzak gehienena da gaztelania. Euskaldunak ditugu, ama hizkuntza euskara dakoenak, ehuneko hamabisa. Berrehun ikasleen dugu daukeu, eta ba, ehuneko hamabisa da euskaldunak, bueno, euskaldunak, ama hizkuntza euskara dakoenak. Horrez gai, bueno, pues orain arte eskoriatzen egon diren etorkinak portugesak izan dira, esente egon dira, baina, bueno, ez dugu portugesakin, ba, bueno, pues ez gau lan batzukin, bai, bueno, lan berezidik eta ez gau nikien da hori funtzionatzen egon. Baina, azken bi urtetik ona, etorri jaku marrokiar eta pakistandiar. Pakistandar desente. Orduan, gure ikaslegoaren eguneko amaika momentu honetan etorkinak dira. Etorkinak aldeo jako gainera ondurzketakin batera. Horrek esan gure dagoen. Bueno, panorama pitxa, ba, bueno, beti danik gure, eta eskotena esan, errixak launia biztana ditu, baina bi eskola ditu. Bi eskola ditu, gara publikoa eta bestiara ikastola, ikastola potente baten barruan dagoena, ditmendi, bestatik norretzuk esautuko dituzuen, operatiba handua bizigara nahiko murgilduta gure baiaren, eta operatiba. Orduan, panorama eukitxea, bueno, bauk ematen ditugun hizkuntza, dira euskera, gaztelania eta ingelera, eta beti danik hilizan gara, pues, ba, horren doa, eredua geniatu nienian, beredua ikusten dagoen ezagoela emaitza honik ateratzen, gero murgiltze planakin, egon ginen mortepila bat, egon materialak egiten, egokitzen, beredua egitzi ginen, eta batzuetan pentsatzen duzu ba eredu bat egiten dagoela, ez? Eredu bat egitzi ginen, eta baina ikusi gauen eredu bat zinbe, ondiko alampia eta jakulaitzeko. Iluizkuntzen tratara bat eratua, sartu ginen, eta horri gara, ez? Eta azken nian, ikasturtian orte, ba, eleaniztasunean sartu gara. Guk
hiru hizkuntzak ja badira urte batzuk hiru hizkuntzak ikuspegi komunikatibo baten oinarrituta lantzen ditugula, eh? Baina bueno, gu beti gure erronka edo bueno, gure zera, kezka izan da ba ikasleekin euskera maila ikasleek euskera maila on bat lortu ezien, eh? Bai eskola eta hortan ibili gara tope, bai eskola maila, horretik edo gara gure gantzerki gintza, kantagintza, bertso gintza, euskal bidotze barneko diak, gero EBT, estret ezautzen duzuen, hori gure ganatuta dauke, era positiboan eta esperientzia erakargarriekin ikasleak euskara gaurritzia, eta gero eskolaz kanpo be, ba, bueno, pues, eskolaz kanpoko ekintza be, pues, gurasoekin nahiko lan intxue, ba, izan deixien erakargarriak eta horrez gain ba, euskeraz izan deixien, ez? Eta gero, azken urtiotan, udaletxiekin be, ba, bueno, pues, egin ditu bitzarmen batzuk, ba, ludotekak eta udalekuak eta, ba, bueno, pues, ba, segun segumen dako, ba, duainik izan deixien, eta, orduan, pues, orduan. Gaztelania, izan duten moruan, da ikasle geixen ama izkutza, eta lehenengo maiatik azten gara gaztelania lantzen. Baina lehenengo zikuan gaztelania lantzen dugu era izkutza informal moruan. Zeratik esaten dut hori, bueno, pues, azten garelako beraien emozioekin, beraien sentipenakin horrek gaztelania, pues, asko bebeto, espresatzen dituztelako edo eta tutoretzatan eta horri emotetzu garrantzia eta ba, gaztelania hor lantzen dugu, ez? Eta gero, irugara mediatik aurrera, ba, era formal, azten gara lantzen. Ze pasetak jaku inglesakin, ba, inglesa lau eta bosturteko miekin azten gara inglesakin, inglesaren sarrera goztiarra, proiektu horretan gabitz, eta gero, lehenengo maietik, segarren maiara, pues, ingeniari proiektuak, ingeniariko proiektuak nintzen dira, ez? Zaiatu izan gara, beti, bueno, bero, komentaukot, zaiatu izan gara beti be, bueno, pues, inglesa lantzen, ba, proiektu batzuetan, era naturalea, oza, pues, igual amena inglesa ondo gongo litzak, eta, bueno, txertatzen zaiatu izan gara. Bueno, zelan, bueno, gure garapena eta zelan izan da, ez? Bueno, guk komentau bio, igual dena komentau bina, gure metodologia, konstruktibismoan oinarritzen dela, Eta orduan, lantzea, urte batzu badaro jo, non lantzen dugu ikasleen interesetati sortutako proiektua batzuk aurreztuntzan eta lehenengo zikloan nolan izaten da ikasleen interesetati sortutako proiektuen bidez eta bigarren zikloan da hirugarren zikloan naiz eta olako proiektu batzuken be izaten dira proiektuak ikasleen interesa kontutan hartuta baina ja irakasleak aurretik noski diseinatua da nolaz, baina aurretik ja hilako proiektua. Horain arte, zelan funtzionau izan dugu, ba, bueno, pues, proiektu batzuk euskeraz lantzen ziren, beste proiektu batzuk gaztelaniaz, eta lehen komentatu duten moduan, ba, zertxo bai inglesez, eta ba, txiki, bat ez ere txikien proiektuetan, ba, bueno, pues, inglesa besatzen zen, Elean bestatzen proiektuan sartzeko lehenengo aukera izan genuenean, bueno, pues, estabilatu genuen, eta, baina, bueno, pues, erabaki genuen orduan esertzia. Baina, egaz, osea, tengo ikasturtian, bueno, pues, onarketa sakon bat inauen, eta ikusi gauen, ba, bueno, proiektu honetan sartzen baginen, ba, alde batetik, borobiltzen gauela, orain arte egindako baina. Zaitik, hau, gut berez, hizkuntza proiektu bat ez dauku dokumento bat, non ipintzen dagoen hizkuntza proiektua. Baina hizkuntzaren inguruan hainbat erabaki hartuta dauku. Hizkuntza irizpideak, badauku egarrera plana, badauku eurina,
eskuntza proiektuan, aipatzen da, eskuntza bako txaliz eta kanera mango dan, kanpokoekin eta barrokoekin ze eskuntza erabiliko dan, nola erabiliko dan, eta gure izetian ere, badaukeu, eskuntzaren inguruan, bat testu lanketa dala batez ere, posi testu lanuko ditugun, nola lanuko ditugun. Orduan, hainbat gauza badaukeu dira, eta badaukeu idatzita, falta jakuna da, ba, hori da nahi boro bitzea eta hizkuntza proiektu bat etxea. Igu pentsatzen dugu, ba, pentsau hau horzen doi kasurtian, ba, hamen sartziak lagun dikuskula, zete batzuetan behar puntutxo hori behar izaten dugu, ez? Ba, bueno, pues, ira, pues, la torre norterako hizkuntza proiektua, bueno, pues, oazen batzen daukun dana eta horrela, ez? Alde batetik hori. Beste alde batetik, claro, pues azken urteotan eskolan daukun aniztasun kultural eta sozioekonomikoari be, pues erantzun bat eman bikin dagoen, ez? Alde batetik daukeu etorkinak, batzuk, bueno, pues nahiko egon korra baten dira, beste batzuk oinamen bestiak han, ez? Eta zen, bueno, pues gure, guk horria hartzen deu, edo, bueno, kontutan hartzen deu, eskolak india dagoen papel, edutu dia dagoen papel kompensatzen dira, ez? Orduan, ba, bueno, guk alde lagundu, aldanik eta eskuntzen ezagutza zaharena ba, hartu dixien, ba, bueno, pues aurrera, ez? Eta beste alde batetik, ba, horrein dala, pues, 2008 arte, 2009 arte, ba, bueno, pues, ni guztiak, lehen aipatu grazia induzte, aipatu dagoenean Holandako esperientzia, ez, Holandan ez dagoen akademia di, ba, bueno, pues, gure baienan daude akademia pila bat. Eta bat duan ume guztiak, ba, bueno, pues, akademia da joateko aukera dutzen zuten, eta akademia batzen ziren, da, ze pasatzen da, ba, bueno, pues, krisi gara honetan, ba, ume guztiak ez daukera, aukera berdin, eta gara ofentia, egoera oso horrian dagoena, eta bueno, pentsatzen dugu eskolak horri erantzun bat emun bitzela, eta ba, proiektu honekin, ba, bueno, pues, gure asmoa da, pues, erantzun hori emotia, bretxa, eskuntza bretxa hori ez deixen ondixaren, ez? Eta gero, ba, bueno, pues, betikua. Inglesak, ba, komunikazio eskuntza bezala, pues, dauten garrantzia eta hartzen doian importantzia, ez? Bueno, zelan ingauden hau, ba, bueno, momentuz, lehen bezan dut, urte bete eskaz da, noi, egon dikon ez dut urte urtiak, ba, ba, bueno, zelan erabaki gauen, klaustua, beste hori da, esente upi ondoren, bueno, hemen beti urteten da, erako planak egiten dituzunean, eta, ja, baina, gainera, bueno, esan dut, begur erronka potentziena euskera zen, da, eta orduan zut, ah, baina inglesa sartzen behar, eta euskera kentzen, eta ez dakiz behar, erangoa, eta mengua. Eta, bueno, zeia, ez da bai datu, desente, ez da bai datu ondoren da, pues, era bat gauen, pues, adelante, con euskara. Eskola kontseiluan orkestu gauen, eta, bueno, eskola kontseiluan planartu gauen, eta gero, guk erabaki gauen, irugarren mailan aztia. Zegaitik irugarren mailan, ba, nire irugarren mailako tutoria, eta nire agroko ingleseko esagutena. Ingelesa kontrolatzen da. Orduan, esan da, ba, bueno, pues, guazen azten, ingelesa kontrolatzen dagoen tutore batekin, eta zela proiektuen bidezan nahitzen den, ba, bueno, pues, saiatuko gara proiektuen azken serietan, da, hiru hizkuntzak presente egokia, ez? Eta, bueno, pues, hontxe erakutsikutzu eberak, zela mila benetan, eh? Bueno, eta lehon, arratek esan da benetan zela, ni hirugarreneko tutorialaz, eta aurten indogun, bueno, esperientzia xume bat kontatu da gato zen, seguro nahu hau eskola ezberintan ingo dala ebai, eta garritu behin osoela, eh? Bueno, gure esperientzia kurbarritu da gato. Gelan, hogeta hiru ikasletatik, familia euskaldunak hiru bat die. Elebidunak sortu euskera gaztelerakoak. Gaztelera eta portu ezagai barne igual sei edo. Eta pasadan eurtian batu ziren hiru etorkin, kurtuan ziar, saharaui pakistaniarrak, eta aurten kurtua doetariagunean beste hiru batu die. Errumaniarra, marrokiarra eta pakistaniarra. Orduan, bueno, kontestu honetan, zate, zitu biogu gela bera, zirugarri maila hau.
izan da gure eskolan kompetentziak proiektuen bidez lantzen ditugula. Saiatzen gara proiektuen baitan arlo ezberdinak txertatzen, ezta? Bai, hizkuntzak, matematika, eskulanak eta natur zientziak. Naiz eta beti esan ta bueno, baitugu beste euskarri batzu bai. Proiektuak izaten die ikasleak aukeratutako gaiak edo bestela finkatuta dasena baina ikasleen bueno, interesatik abiatutakoak eta irakasleguak pixkat finkatzen ditugunak. Aurten hirugarren mailan lehenengo hilabetean finkatutako proiektu baten dugu herria izan da proiektuaren gaia. Beti azken gara aurrezagotzatik, ez da zer dakiten herriari buruz eta zer jakin nahi dauen proiektua bukatzeko. Orduan, dakitena nabarmentzia garrantzitsua da, bueno, esperientzia anistazuna, hizkuntza anistazuna, izaera anistazuna eta ezagutza anistazuna dakartelako ikasle hauek. Eta hemen, bueno, eta hemen, honen gainean gero ezagutza berrixak jartzen dielako. Aurrezagutza hauetatik abiatuz, bueno, azken xedea planifikatzen da. Eta azken xedea izan bidea jarrera komunikatibo bat. Gure kasuan aukeratu ginen, bueno, edo adostu ginen, gurasoentzako txontxongilo emanaldi bat ematea herriaren historia kontatzeko eta baita horako maketa erraldoi bat sortzea. Orduan, bueno, honen arabera finkatu ziren bideko jarduera guztiak, ezta? Azken xedea uburutu alizateko. Ba, herriko museoa bizitatetik hasi ginen, herrira bizita inbe bai, eraikin ezberdinak ezagutu, aukeratu, eta bueno, hemen eraikuntzen deskribapen testua, deskribapen testu bat txertatu eta landuta. Txontxo milio gidoiak iteko ega, bueno, ba. Txontxo milio gidoiak iteko ega, bueno, ba, gidoien ezaugarri sartukusi, asmakizunak ere sartu, eta bertan, bueno, ba, gurasoi gonbidapen testu bat idatzi etortzeko, ez da. Gero herriko mapak ingen ditu, orda oso herriko mapa bat, ikustak eta oso ikusten dien. Maketak, ba, maketak bat hartu hartu, neurriak, perspektibak, orduan, bueno, ba, proiektuen bidez, azkenean, ba, matematika sartzen da, talde lana, ingurune, herriko historia, testu ezberdinen lanketa, banaka zein taldeka, hemen sartzen die ikakai teknika ezberdinak. Eta bueno, prozesu guzti honetan komunikazioa dauko bere biziko garrantzia eta bertan bai hizkuntzen presentzia, ezta? Orduan, aldez aurretik proiektua pixkat perfilatzeko orduan esbozo hortan finkatzen da hizkuntza bakoitzak aukiko dagoen garrantzia. Euskera, kasu honetan, arratek esan dagoen bezala da gure erronka eta da hildo eta ardatza, baina gero gaztelerak, bueno, ba, hor markatu zen, ba, gonbidatzenak egiteko, etxera bialtzeko, ba, gaztelania da esartzia, txontxongilon testuetan bai gaztelania esartzia, inglesa ere bai, txontxongilo testuetan esartu ginen inglesa, orduan, eta bueno, gero eskulanak maketa egiteko orduan, izan da, inglesa sartu dugun ordu bat, maketak egiteko orduan. Hori da. Orduan bukaerako, bueno, emaitz txikitxo bat edo, txontxongiloen antzezpen hori ekarri dugu, ez dakit oso ondo entzuten da, ze ez dugu grabatu duna etortzeko, baizik eta bueno, bukak utzeko eta bereek ikusteko, ez da? Orduan igual zatitxo bat ikusiko. Hau da egindako maketa. Etorri zen gurasoa.
Aktiba, ziko gara. Guk gaztetan bizin gara, solokoaten gara fitu gira. Horrez behar, animalia gozatzen dut, eta gozatzen dut, gozatzen dut, gozatzen dut. Nosotros vivimos en el pueblo. Además, pasamos, vamos a nuestra cocina, si acaso animales, además, pasamos un chacuño de las plazas. ¡Mira lo que es! Digo, que fueres publicadas, Fritz. Hija, ánimo, y te vamos a decir, a vos, Fritz.